nire lehendakaritzak urtea juntzien, nahiko urte zailetan tokatu zen, ez? Nien entorren beste lehendakari bat tokatu zitzaion, da ni orduan lehendakari ordenean publifikazioko garaitik. Publifikazioko garaia pasa zanen ikastolak gelditu ginen nahiko egoera txarrian, esango nukenik. Orduan berriro gure estamentuk konfiguratu bertzien, eta hor tokatu zitzaigun, bai federazioan geneuzkan publifikatu ziren ikastolak gelditu ginenak, eta hor sortu behar izan duzan baita ere parteide. Hemengo Artezkaritza Kontseiluz gain, hemen ordezkatzen nun gainenik bai federazioa, bai parteide, eta ikusi gendu baita ere konfederazioai estindu bat eman bertzitzaiola nahiko lozean, eta orduan Euskal Herri mailako konfederazioa ere aurre inbertzitzaion. Hori guztin ikastola askokin harremanak sortzen dituzu, oso aberazgarri izan duzan baita ere, hori inolako zalantzi gabe. Eta gero bertako egoera, bai, latza izan zen, baina atera genuen, eta horretaz oso kontentu. Ordu askotako lanak, buruko minan asko, egila da, baina hemen dago. Eta hori da garrantzitsuna, eta nik ikuste ditutenen hainbeste ume eta hainbeste irakasle, eta hori astu itea, ez? Baina bai, astuna izan zen. Nik oso gazten handikan ikastola bizitu nun, oso gazti eginean gu ikastolan sorreran. Ni gogoratzen naiz lehenbiziko guraso haietaz, lehenbiziko nolabait akullu izan zen apaizura, nire apaizarekin behakin neon bere etxean. Eta nik neonek eskolan bizitu nun esperientzietik hasita oso garbi neukan eskola horrek ezin zula iraun. Eta orduan ate bat hori ikusi zanen, eta nik garai harretan guraso horiek izan zuen ausardia, hori esate gendun hau ezin da utzi. Eskutan dakaun altxar bat, nik uste Euskal Herrian dakaun altxarrik preziatuena dela, eta danon artean zaindu behar daula. Eta nik gaina sinisten detenatuko naiz, guraso guztik ikastola guria sentitu behar dula, eta nik hala sentitzen nun. Guria zen zerbait, eta hori sentitzen ez baldin badau eta horrela bizitzez badau, jai dakau. Andarinon figura, oso figura izan duzan, gazte batzuk, nigo atzen naiz dosotero izan duzan Andarinok ekartze zituna, handa hemendikan, hemen bertakoago atzen naiz izan duziela Iñaki Irastorza bat eta beste bat ere bazan, geokanpotik ekarri zituen, eta nolabait prestatu zituen inolako zaiketzuen jendia, eta pixkana hortik hasi zen. Bildur izugarriakin beraien aldetikan, zegoen egoeragatikan. Orduan hor amak hausak izugarri jaukizuen lehenbiziko haiek, inolako baimenik gabe, inolako paperik gabe eskartirik ez ere, bere numek hor jartzia ez da erreza, eta gara egietan gutxillo.